Zer usten duzu? Horrela, hartu harri pusketa bat eta burdina dela? Ala zerbait egin behar da, esperimenturen bat egin behar da, burdina lortzeko. Esperimentu bat! Biba vibrazioak, askatu bizkarreko tentsioak. Diafragma dantzan, poza digestioan, 12 aire litro biriketan, eta arnasa, firinfaran. Serotonina, dopamina, adrenalina, tristura sendatzeko aspirina, zientziak dio hori, egin irri. Kable, kalambre, mari, kalambre, zirti, tazarta, neska, parta. Amaren sabel, barruan ere, banuen hainbat doa eta botere. Amonan gandik, jaso nituen, arkerak utzi zidan erabiltzen. Txinpata pindarka ibiltzen naiz, gau ilunenak argituz. Tximista trumoi eta burrumba, ametsak esnatuz. Kable, kalambre, mari, kalambre, zirti, tazarta, neska, parta. Kable, kalambre, mari, kalambre, zirti, tazarta, neska, parta. Pilotatxo bat, unibertsoan, eguzkiaren bueltan jira diran. Bizi-bizia, gure amalurra,